Oiana Kortazar naiz, bi seme dauzkat, 13 eta 9 urtekoak, eta mendik horrekalarixa naiz. Nik Arantzazui buruz ezagutzen dutena eta daukaten lehenengo oroitzapena da, segurazki etxean ikusitako argazkixetatik nire gurasoak hemen ezkondu zialako, eta etxeko algunean dagoen argazkixen bitartez izan ditut lehenengo oroitzapenak. Hortik aurrera ondoren hona etorri naizenia guztietan izan da aizkorrirako bideak zabaltzen dituan gune bat dalako, eta badakiten arren arkitektura aldetik eta espiritualtasun aldetik hemen historia handia dagoela eta luzea. Ez naiz horren jakitu, baina gustatuko jaten ezagutzea historia hori. Nik uste dut gaur egun azkarregi bizi gala, eta nire kezketako bat da bizitzeko modu hori gure hurrengo generazioei, nire semei transmititzea. Eta ez izatea gai gelditzeko, hausnartzeko eta konstienteki bizitzeko momentua. Nik naturarekin erlazio zuzena daukat eta nik nire bake momentua urtxe topatzen dut. Eta gaur hona Frantziskotarrengana etorritza, azken finean nire kuriosidade handixetako bat da, eurak ere zelan sentitzen dian euskaldun bezala eta euskal identitate hori espiritualtasunarekin eta naturarekin zelan lotzen daben.